Bideo honen bidez, 80. ariketa egingo dugu. Ia, lehenengo apartadoan. Badikogu erro baten erroa, baina erdien daukagu biderkagai bat. Beraz, biderkagai hori edo ateratzen dugu, edo sartzen dugu bigarren erroan. Ezin dugu atera, beraz, sartuko dugu. Eta sartzeko erro baten barruan, berretu egin behar dugu dagoan errotzailearekin. Beraz, ukiko genduan 3 karratu, bider 5. Orain, erro baten erroa, errotzaileen arteko biderketa daukagu. Beraz, 10 erro, 3 karratu, bider 5. Edo, nahi badugu, biderketa egiten badugu, 10 erro, 55. B. 3 erro jarraian, orduan hemen egin behar duguna, izango da, 3 errotzaileen arteko biderketa. Ez ahaztu, zergaitik egiten dugun hori. Hau, berreketa lez ipiniko bagenduan, izango litzateke, 3 ber bat biren, lehenengo, barruen dagoan erroa, ber bat biren, bigarren erroa, bat biren, 3. erroa. Ordan berreketa, biderkatuko gendu zan 3 berretzaileak. Orduan, izango litzateke 3 ber bat 8. Eta erro bezala adierazi eskero berriro, 8 erro 3. Eta hemen ingo genduena. 2 bider 2 bider 2, 8. Beraz, 8 erro 3. C. Hemen daukagu. Erro, eta gero zenbakitzailean, erro 2, eta izendatzailean, 3 erro 2. Hemen lehenengo ingo duguna izango da errokizuna. Hor daukagu zatiketa bat. Eta bai biderketetan, bai zatiketetan, errotzaileak berdinak izan behar dira. Eta ez badira berdinak berdin du. Zelan, errotzaileen arteko MKT ateratzen. Beraz, 2 eta 3 artean, MKT 6 izango litzateke. Orduan, orain erro baliokide atera beharko genduan. Orduan, 6 zati 2, 3, beraz, 2 ber 3, eta 6 zati 3, 2 karratu. Orain, simplifikatuko dugu, eta orduan, 2 ber 3 zati 2 karratu 2 da, eta errotzaileen arteko biderketa egingo dugu. 2 bider 6, 12. Hori da emaitza. D. D, daukagu, erro, bat zati erro 2. Orduan izango litzateke, erro bat, zati, erroaren erroa. Hemen, orduan, erro bat, zati, 4 erro 2, baina errokizuna bat denean, erro bat, edo 4 erro bat, edo bat, dana da berdina, orduan ipini aldugu, erro bat biren. Hemen eskinen ingo dugu, erreza da, eta, hemen bertan. Orduen, daukagu. Hiru erro, 4 erro, 2. Beraz, errotzaileen arteko biderketa egiten badugu, 3 bider 4, 12, 12, erro, 2. Eta F, gauza bera daukagu, bat, zati, erro baten erroa, 4 erro 5, edo, baita ipinaldugu, bat 5, erroaren barruen, 4 erro, bat 5.